sacar mi paciente de aquí. Para Gabón, estamos ya un don chuta site. A ver, bat bi. Uste baiet, ba, mentxe gaude, aste arten gaixo neon da zin izan un zuzeneko hain eta aztuta ja dal solsekin, oza dal sol demon solsekin jak utxe jarriko deu da. A ber, zuzeneko enten junbaret bos baten bila ez zaitena bate gustatzen. Jo, bate etzaitena gustatzen. Eta bidea egon ginean esploratzen. Eta bueno, komplikatu egia da, segurazki trampa ingoet.
Trampengo ez, zeba... No betxo, ne? Artu hau... Eraztu nana ebeiatu, bale, txain, jarriko eta hau, oaingoz hau jarriko, Giten ditena da, pixkanaka bizitza bete, nio bosak dakana da sua, oaingoazen bosera. Orduan kontu ibili bat, hau lertu mesedez. Eta gu aurrekoan junginan hemendik. Baina hemen dago atajo, egon eda, dena delakoa, mierda badala, eh? Bidea bosana da netzak daun zaiena, dudik gabe. Atzea, kontu. Artu hori. Bat. Hale. Vale. Hau igual honena da korrika pasatzea, eh? Baina, bueno. Ah! Kontu, eh? Joder. Katuko, ingoiate! Zendatu. Aitxoen da, hauei magia zemuz. Hauei magia zemuz. Kaixo bate! Zemuz! Joder, ze paliza. Akatu naute. Hostia, zaila da, eh? Zemuz, ba, erdi gaixo, haindik, pixka trankazoakin. Eta hola, baina bueno, es lo que hay. Zuzemuz, nekatuta edo. Neri aia bigarren katarroa, eh? Ez que da puta da bat katarroa, gainera supergaizki sentitzezea katarroakin. Ah, honekin ondo hiltzen dira. Ona, ona. Magia pixka, jak. Batzutara. Ez orduan, ja, normala da, telasai, normala da. Normala da egun txarrak izatia. Ez loke hai. Ez loke hai. No, bueno, animo. Animo pila bat. A ver, bat. Bi. Ondo. Kontu. Egun hori pasa eta tope berriz, venga, bai, ate, animo pia. Lanen gaina nekatuta ez, abintzala esan dezu, a tope. Bale. Bale, iritsi geha honea, guai, inberda, saltoka jetxita da, kaka batzea, mila hartzezu. Uff, bostetan, ze gorra. Bale, gorra salto ingoet. Eta hemendik, honea. Gauk hemen kristonotza indu, ate? Edo, kristona. Zagin hundik gari barateten salto, tio. Ah. Vale.
Vale. Bai, bai, ez, eske, bakitze pasatzean, ate. Ofizinan da leku askotan, oain uki behar da, zea, irikita lehiuak, da, ez. Osea, zauden geldikor, eserita eta lehiuak irikita, bai, zea. Da, nahi horrek pia raiatzen hau. Gu erori naiz. Eta, karo, ni naiz oztekua, geldik behin banao, oztekua naiz, orduan. Etzei gustatzen, tio. Zona hau etzei gustatzen. Bale, horri askaera dago, ez? Epa, hemen eskaera daude, ja. Ba, bai, hilabete baten ja bi katarra rapatu ditut, ate. Ez da posible. Eta hori, astearten atzo sukarrakin neon. Atzo, bai, atzo sukarrakin neon. Astearten ja nekatu xamar neon. Eta hori. Horratik genuen zuzenekoa. Joder. Joder, joder. Epa, beste bat hemen. Vale. Ze vitamina mota? Beste gabe? Zamonak dutxan izerritan dago, bibero gaiu jarrit eta gero kalera... Ba, temperatura aldaketa horiek oso oso txarra dira. Oso oso txarra dira. Bale, bosera iristege, eh? Eskerrik asko, Kontxe. Apa, Segur segurei, esker. Iargi! Ni pozik nabe torzarielako, eh? Segi horrela, segi Minesker, horrela. Minesker. Galdakaotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria Epa, Zatia. hombre, Lomizia! Gora Nafarroa, aspaldiko! Opa, ebaioz! Gabon! Tasio, Gabon! Gabon, Gabon, denei! Zatoz... Ah! Fuera! Ba, o, pixka katarrokin, atzo sukarrakin hori intzan, da... Astearten zuzenekoan unin, gaixo, bueno, neka indan eolako. Fragmento de piedra gris, a ver... Sorry. Ez detin, amak esan zian, a ber, nein un farmazira, a ber, farmazira juteko, zera, erostea, PCR oitako bat edo, zera, oitako bat, da sanion ez ez. Propoleo loko, bai, bai ez, propoleo pixkat. Ez tia gina izartzen, ez tizalea naiz. Ez, kriston potxoak izago jatzea, bosa gorrotu dut. Eo, pila bat. Eta trampa ingoet, eh? Jo, trampa ingoet. Abixatzea, ja trampa ingoetela. Ah, pixua, jo, bida, belarrak, da, ezin dut gehiago eman. Ez tia nahi dugu, ez ki ez tia pila gustatzen zait, umetatik. Adak esatei txupetian jartzen ziala. Ez tia. Bale, bosa, txone, aldatu inbar du, nola trampa. Ba, ikusiko zu ez da trampa ingoten. Bidea, bueno. Txe, jarri bar, eraztun aldatu bar dut. Anillo a la residencia a la llama. Diri garagardoa, segun. Ura dan, aldatu... Ez tia ura... Artu bau gatik? Eztiarekin, bai, total. Obelix bezala. Bueno, akatingo nau, eh? Segurazki. Uf, eske ze beldurra dioten, bosoni.
Da, nik uste jokuantan da onzaiena. Venga, eh? Utzite izuet irakurtzea, ze? Ba, bi eta iru. Venga, jarki, esan pakete, que cabrón. Guain arte bost guztik lehenengo nakatu ditut, eh? Venga. Joder, es que kriston hostiak emateitu. Eta laba dao, gainea, laba dao. Atzea, sentatu. Eta ez diot ezer kentzen, tio. Oso oso gutxi kentzen jo. Uff. Ez dakit momentua noiz eman. Bale, eskerrik asko. Dugu izte eta aurreak egin bardetela txiri buelta. Aitxo, ez detin trampa. Mierda. Ez que jokuak entzezu, jartzezu eta agertzen zea bosan atian, tia. Oen berriz jun bardetare haino. Pocho, no puedes pasar. Bai, bai, da, mitiko El Señor de los Anillos, sekoa, eh? Demontxo, bosak errexa dia. Bai, sekoa dereia. Gauza da, akatzaizun momentun, izantzazu jokua. Joder. Itzantzatzu jokua berriz jartzatzu eta atian agertzen zea. Hola bide kakao ez dezu berriz, zein bar, eske bidea da. Eske jumbatzu hemendik saltoka. Korra errin sensatos, bai bai, hori ematen du, eh? Eta ez da ondo ikusten, noa saltatu behar dan. Uste tonea. A ber, konzentrazioa behar dut hemen. Oainingo dut trampa. Ez que trampa egin behar dut, bestela egon behar dut farmeatzen dut. Ez dut hartu hori. Egon behar dut farmeatzen debora guztin sendabelarrak. Da, koñazo bat. A ber, berez ez da trampa, baina, bueno. Jokuak uzten badu, utziten du. No, saltatu behar dut, honea. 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 Vale. Eta... Honea. Korre. Korre. Ez que aurreztezu bidea guzti hau, trampain ez geho. Bale, aldatuko eteraztuna. A ber, zaizak, relajat. Ez zara ibila, solz batez ezin da pijaba jokatu. Ezea, gaiak kriston otzaiteu. Benez ez da trampa, norbait eskojonatitea.
Zatrapek ibiltzen bazu, sasi pro bilakatuko zela, ibiare saldik, iez. Eneiz, hil, erori indai. Trampa inda, baina berez ez da trampa. Ai... Venga. Igual magiakin, ez da gino lakatu, ez da gino lakatu, bere garaia ez da gino lakatu nun. Ez que, de todas, todas, tío, mateit. Epa, Josepa, ez da gindu nao. Zondatu. Bale, atzeaka da, atzeaka jumbarren. Venga, toz. Toz. Hor, eman, bat, di. Baina erraiten naiz, eh? Uf, hor eman dit. Atzea. Uah! Bandit. Correré. Uf. Ez eta espartzen, eh? Ez eta asmatzen, eh? Zendatu. Uf. Acechador ígneo, dos. ¡Ah! A ver, trukoa funtzionatzen, eh? Igual aktualizazio batekin kendu intzuen. Bai, kontrolpen bitokekin zulora. Garko zizonekoa bero da. Ez ez, ni bidea, paso, denbora guztin bidea itea eta farmeatzen otea, eh? Osea, ez. Ez da tingo hori. Ni zuena esan. Bai, funtzionatzen du. Ez que bez, aztena izenda belar guztikin. Ez que bestela farmeatzen, hon barde, denbora guztin. Joder, remandi. Joder, ya hilda nao.
A ver. A ver, ¿quién eres tú? Venga. ¿Sabéis qué? Oso gaizki ari naiz, eh? Son datos. Pato ahí. ¡Wow! Lurrajo, bere gana egin kroketa bai, oiai nintzen saiatzen. Oiai, ikaitza oiai nintzen saiatzen. Baina, ostras, uff, azkar muitzea, eh? Ez, bai, a ber, imposible azta. Imposible azta. Indaiteke, eh? Baina, ostras, uff, komplikatua. Gaina, jartzen badeztun magia, eskudoa kendu itezu. Orduan, tela. Ezintza defendatu. Ei. Baina, uste baina hobeto, ahi nahiz, uste baina hobeto. Uste non komplikatu goen goziala. Naizela jarri behar da urduri. Bai, betin behar da kroketa bere aurrea. Guai. Bez, hola ez zite maten. Eta atzetik hor ondo, laureun kendu izkiot, eh? Jarra. Aurrea? Horra eman dit, ezke batzutan eman ditait. Fuera, sendatu. Venga. Hor, ondo? Bat, bi, iru, lau, lau, bost. Venga. Ondo. Gale? A ber. Horra rapatu hit. Atzea. Sendatu. Sendatu. Aurrea. Batzutan arrapatu. Iru. Tia, ardiak endu jot, eh? Ah! Ez, atzea. Sendatu. Sendatu. Venga. Resistencia, la verdad tú me...
Venga, a todos. Cabrón, ya. Sendatu. Es que voy a pegar en fase a Dao, eh. ¡Caca! Bigarren fasean ez dizuzten arnasten, tío. Igual magiakin, bigarren fasean magiakin. Jotzen duzunean pixka bat blokeatzen da, bai, momentu baten egiten du blokeatzen da, baino. Gero... puño bat ematen badit, eske bizitza pilak entzait, eh? Eske oso arriesgatua da. Oso arriesgatua da. Hori da, juten da aserretzen, pixkaraka aserretzen jutea, eta... Karo, magiakin, igual, ezakit, a ver, probatuko ez. Proba error. Joder, eta zatik ematei batzutan da ostatutan. Venga. Oso ondo joe. Que así era con fase R, ya erdia R es que entra yo zo. Mierda. Eskapo egitei, tio, eskapo egitei. Uff. Horro, hemen behotzea, hemen behotzea. Fase honetan. Ah, está yo la terga, atzea, sendatu ibai. Sendatu. Uff, ze putadan. Datu. Sendatu. Toke batea dao, eh. Ya está. Bueno, usted baina errexo, eh. Usted nunca yo kostako ziala, eh. Lehenengo aliz pasan unen biegun egon nintzen boss honekin, eh. Biegun. Baina ondo, gua. Arimak, a tope. Baina, objetu bat ikusi, eh. Ez dakit zer dan.
Vale, eraztuna, orain aldatuko eta hau, pierde menos, vale, eta jarriko zinta, hau. Hau oso nada, restablece lentamente el PS. Earra, eskerrik asko, eskerrik asko. Vale. Eta goaz arima gastatzea, eh? Arima gastatuko itxeu. Bai edo, bai. Hemen dao... Zea, hau. Arrilla edo, hogera edo, de... biba errege. Hau palomi. Ega. Jo, bai, ikustezu, bi senda belar, da malaukin hasi naiz, eh? Txo, honek senda belarrak euki behar ditu. Organizar, bidea hemen daude. Artu. Bale, eta nun dao tipa, hemen gora. Ez dakit zeigo. A ber. Level bakoitzeko 9000, así que bi. Resistentziaz ni uste ondo nola, eh? Indarra, tio. Hola. Edo maje ebai gotzet. Ez dakit, hola. Gero guatu behar naiz, igotzia... Resistentzia eta magia. Txer, baina ukiko ditu, seguraski harimak gastatzeko... Zenbat emateizkia eta hauek. Ah, pff, super gutxi. Hena iziristen, jo, hena iziristen. Ba, horrego zonara! Berdin du, 8000 arimakin, uset hemen zala. Honea! Jo, eta mengo bosa ere, uset... Zaltxamarra zala. Bale, ba, hemen ingenun bos bat, da goaz beste... bueno, bidea hemen dijarraitza, basik... Goazen. A ez da aurkitzen dugu, kiro irme a casa, jo tambien. Cuidado con espectros negros más adelante, vale. Hemen... Xomorrituak datoz, eh? Ah, gargola hauek zian, bai. Horra gora, igo beharko dugu suposatzat. Salto egitea tonea? Eskor, zera dao. Ah, ez dut salten behar. Kontu, kontu, zibiligo naiz, kontu, kontu. Ah, ari mena berdin dit, galtzia, eh? Egia esan joku ontan Dark Souls-ekin konparatuta oso errez farmeatzen da. Hena izten farmeatzen ezer, eh? Arimak, eh? Balo, imizini do. Nun do? Hemen, hemen aurria. Jo, baina zin egan. Bai, resistentzia zondo nijoa, eh? Guain goz. Onda, onda. Ez! Espektro bat! Ez ezki gustatzen espektroiek. Nun da, ho? Andator, andator. Kaka, kato ingo nago.
Torri. Jódete. Pero linda. Es que usted gaña onlinekoak diala hoiek. Ez dakit oso ondo. Ez dakit oso ondo zetik agertzaian espektro hoiek. Di usted onlinea dala. Vale. Horrek benen gauzak daude ere, eh? Bai, uste baiet. Hauek ze... Ah, bida hor bat dao. Errex, errex. Errex, errex. Vale. Eta zer da, hau? Bale, dakat bidea goraka. Eta erra emendik zer da, hau? Egia esan, online ez ez jokatu inoiz jolas honetan. Ez dakit zuen jolastu zuen, da Dark Soulsen ez. Behin probatu nun, From Software-en jokutan, ilargikin, Bloodborne, hori behin probatu genuen. Ostias, ikusi dezue... Jode... From Somewhere-en joku berria, Elden Ring. Gaur, 15 minutuko gameplaya eman dute. Iruditu zait pasada bat. Pasada bat. Horre ere gauzak daude. Hor bidea dago. Ez batzu ikusi, gaur presentatu dute, bueno, erakutsi dute gameplaya. Eta iruditu zait, oso... Egin beste bada. Jo, ze, aire sakatzei dute, igual txetatu egian, ijoa, eh. Bale, gu etorri gaur goitik. Akabu en un bosa ez dagoela grabatua. Gora, Alfred, guatzen aiz, Iñarri, guatzen aiz. Venga. Atrás. Se va atrás. No me está aquí. Soy mal vale, ¿eh? Harry Potter. Total, ¿eh? Magia aquí. Ez, magia dakat, ikustez un bizitzen azpindakatela barra bat urdina. Hori da, magia erabiltzeko. Karo, gastatu iten da. Baina, bai, magiakin joku honetan bastante txetau juten zea, eh? Baina, nik sartzen dio pertsonaia indarra eta magia pixkat. Batzutan magia ondo etortzen da. Eta gero magia desbarina jarri itzazkezu. Oain goz dakat leku bat bakarrik gauz bat jartzeko. Osa magia bat bakarrik jartzeko, baina gero magia igotzen zuazen enien. Sartu itzazkezu bi magia edo iru. Baina bueno, nik oso gutxi sartu dion pertsonaje honi magia. Igual gehiago sartu beharko nioke. Eta gero konjuro oso onak daude, eh? Oso oso onak. Bale, ba, goitik anjungo geha, ze, ba, mitik anetza, o... ezer. Goitik jungo geha, haber zer da hon. Ze topatzen deun. Ez da betetzen, gastatzen dua. Ekaitza. Bote hauekin, espezia aineja, itetena da bete, baino hogerara jun arte zai betetzen.
Eskaiera hauek oroitzapen txarra dakat hemen, eh? Ez dakit zeatik oroitzapen txarra dakat. Ze hostia da hau, tio. Txuen pixkat. Ez ez. Hau, puskatu inbarko duet, ez dakit. Hil inbarkoet nola bait. Hora iz guatzen nola inbardan. Txaneu. Epa! Gara hartuko testia. Jo, errexak atzaitut, eh? Ba, hobeto, hobeto. Epa, fletxita. Toz, toz. Torri. Laguna geha. Erori gabe, eh, bai? Uff. Uff, uff, uff. Ah, bidea, ezpata balortuet. Monkete, monkete, hau parreki gagoen. Zer moduz, zuzareko hain bardezu, eh? Gero horra idain goizut. Bosa dago hor. Bosa dago hor. Espero ez ez, eh? Joder, eske pila ba daude, olako pila daude. A ver. Epa. Magia, magia. Ondo. Bai, dena prestatzen hau, bale, bale. Ba, zer du deu. Goiz da, eh, zoa indik. Oze, bai, goiz da. Bueno, ba. Ei, hor zer zer da. Bale, ez dago bosa. Garritxe gatzea, eh? Toino lartzet. Erorik gonaik. Ui! Uff. Hoi gutxi, bale, bale, eskerrik asko. Jo, ba, superra ezkarra dizein pasatzen zuzenekoa, eh? Usten unterdiko lehizango ziala. Ai, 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 ai. Hau, objetu honak ematen izkiatea, alma de guerrero desconocido. Ez dakitzen baten imaera emango ituzten. Baina, jo, gutxinez, abidazten sore bada. Ba, lasai, lasai, eh? Abe, rinistekan urrengo gozera. Zer, badiru bidea luzia dela, eh? Ha, hemen ditzer da hon, lehenengo bidatukoet, bale. Epa. Ba, nabaritza ere ezpata hobetuetela. Gero dakat beste ezpata bat, baino... Ez du hain fuerte jotzen, ze bat txetatu inbardet. Behar ditut harri batzuk, baino sua daka. A ber, gero erakutsiko dituet. Etxai batekin probatukoet. Ba, ilargi, igual bai. Igual bai. Ez dakit noa nuan, baino... Hau zer dia. Aidea errezatzen, ah, katea. Bale, horri kateak kendu diogu.
Bale, hor bide bat dao. Txengora nabez tardao. Osta ze. Torra nola igotzen naiz. Basi da tigo. Azten txore... Ah, deri dutzen dutzen. Ez, oaindik ez. Bale. Eta ben ez da beste zer. Palanka bat edo... Ba ez. Ena izan sartzea horre. Proba ataka a distantzia. Osa, daude kate desberdina eta kateak askatu behar ditut, baina nun daude kateak, tio. Ascensore bat, probatukoet, abeste... Rollo txarra emateit honek, eh? Rollo txarra emateit honek. Gizintasun gehiagin gauzoneako, bai. Bale, oitako asten se galdin gona iz, galdin gona iz. Bale, horzen zer da? Horzen hartza. Hau ez dakit zer da. Anillo, a ber. Zer anillo da, noi? Bale, hau kendu dezaket, Restablece lentan bide hau zeuna ere. Magia igotzen dit, mantxo. Oso ona, joder. Bale, eta nondik igotzen naiz. Trozo de piedra mercurio. Ostras, kriston letxak emate ditu, kontu, Bale, magiakin ez ziote zerretan. Kaixo bate. Ostara, zenbat harima dazkata, 13.000. Hau oso lioa da, tio, zona hau. Bia hor goran, eh?
Aremiekin iten dezu zital, jutezea nivela igotzen, pertsonaian nivela igotzen. Garrantzitsu dia ez galtzia. Karo, akatzei zuenen, akatzei zuen, ah, bida, meneskera daude. Akatzei zuenen, geratzen dia akatu dizuen lekun. Arimak, bale? Ordu, gero ez bain batza iristen area, ba, arima guzti galdu ituzu. Ostia, iritzen zait txetatutan ijoala, ez? Zaba oso erresa akatzei dut etxaiak, eh? Denak gaude gaixo hotze, eh? Ze pasatzea. Bale. Hau nahi eta kau. Hala, isatxa moztu jot. El culo al aire. Bale, guet horri gaortik. Bale, igona izonea, hasi ikusiko eta ber, hemen zo zer da hon hartzeko. Emateu ez ez, bale. Plataforma guetatik junbarko dugu, suposatzet. Mordoa gaxori, bale. Ni esate izuet, atzo lanetik anjuni nintzen, eh? Pirauin nintzen. Sukarrakin, eh? Atzo. Jo, eske bide asko daude, tio. No, bai, ni delantala, baino. Bale, una iritsi da. Anillo de resistencia... Ah, bida, resistencia al peste. Oio edo nahi zangoa. Bale, medik, oi eraztun hartzeko bestik etzan. Bale, ba, beste bideetik ajun barko deu, suposatzen. Hortik, ez? Hortik da, bai, uste, bai, ez. Hemen dik, ez? Gotxi. Venga. Bueno, jaten ditugu jogur denekin, orduan ez daiz gaxe. Ni jogur pila jaten dut, ere. Naturala, eh? Fuera. Erori bada utzi. Kontu. Kontu. Baina esatea izue, bakizue nola rapatuetan katarroa, ez parren daitea gati. Ba, guain, ofizinetan da, eukibar da leio puta irikita, COVID-an gatik. Ostia, igual bos badao, eh? Eta, karo, ni hoztu iten aiz. Horreko, formazio bate, nor, leioa irikita, ba... Venga, bos. Zakit. Ez, toma. Bai, jugu nahiz, guantekin da, lan egiten guantekin da, bufandakin. Cuidado con espectros negros más adelante, vale. Eskerrik asko. Vale. Eskudua jarri. Ai, ez... Entzaizki gustatzen horiek...
Gaina jarri digute, guain, norgailu bat CO2 neurtzeko, eta karo, igotzen danen CO2a, lehiuak iriki behar dira, ja, por culo. Lehiuak COVID harrapatu katarroa baino, zen bakunatuta nao. Nun dao, ikusietena? Hor da, hor da, hor da. Zei gustatzen. Ai, ataskatuta nao, ataskatuta nao. Ez. Vale, fuera, uff. Beste bat agua. Jartzen du, cuidado con espectros. Ba, probatu nun, aparatua atxabotatzen eta igoitea, Ez da, nastu, joder. Vale. Venga. Gusta la dao, Cuidado, catarro delante. Ay, ay, ay. Conto. Estamina. Que va a pegar tu sea, hacia. Guay. Si tal. Está animatzen Dark Souls batea jolastea. Me gusta tu colita ya que esto le gusta Dark Souls, jolasten, Desesperate ingo zinean hori bai, par batzu botago eriton. Vale, hortik da, ez? Ostia, bidea gine iziten luzia? Ingo baten bat, bai, bai. Por cierto, erosidet Dark Souls bata. Ez da gat pasata. Pixka jolazten un bere garaien, baina ez da gaut pasata. Hau da gero Dark Souls bat dihoa, jolaztukoet. Hor bai ingoetela negarra. Zeba, kontrolak dia... Akakak, zeu. PC-ako erosi dut. Dark Souls bat. Ez, intentzioa da, jolastea bat, bi eta iru, zuzenek hori eta presi gabe. Bale. Zondo. Gustoa, Ziate akatu. Vale, ven ascensora. Jodi, tú tenerás tu naco sonadía. Te digo, este ya te visita ta. Piscaraca, evita caída, vale, gracias. Salamanca, como una jarrico dute, streameat, se vaya usted. Bator. Ah, no era mateu nau. Unek. Uf. Eroringo naiz. Eh?
Jende helduakin streamatza par batzu izan behar du, eh. Zera, grazi... Ah, bida, hemen beste katea dago. Ondo. Vale. Beste kate bat. Ze, ja? Bai, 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 ja, eh? Ze guapo, eh? Bada hoi bila bihotza usten beti bezala. Vale, hoxe morritu asko atari da, eh? Vale, hoi da, hasierako zona, eh? Esaten duena inongo zentzurik ez duela. Zer daka, Alzheimerra ozeo zeo? Vale, ba, hona etorri geha, hemen dikan. Hau hartu nahi dut, esamina, vale. Eta honea salto egiten deu. Eta uste gaudela, bai, hasierako zonan gaude, vale. Inguetena da, hemen utziko dut zuzeneko da, vale. Eta urrenguan jarraitzen deu. Tranqui, tranqui, jo, ondo junda zuzeneko da, uste nuen okerro jungo zala. Parkinson eta horrek dementzia senil eragin, ja, ja. Zabat urte azka, ate. Bueno, nahi zuen jarraitzea o ez? Bestela bosa ikusten den momentu baten, eh? A ber, harri maue gaztatu inbar ditut. Laro gehieta, ja. Nea monak laro gehieta zazpidazka. Eta ondo dao, eh? Saiatzen gara bosea juten, ikustea gutxinez. Nun dao tipa hauain, tio? Nun dago tipa? Hemen dago, tio. Bale. Igoko et magia. Bale. Eta... Epa, ez... Inventarion... Epa, hau da, dazkaten magiak. Bagarrikan bat bakarrik erabilidezak eta lau ingoz. Eta harimak gehiago gastatzeko hauek, amabiak. Ez, ez, ez hauetzen. Ez da gizitetan. A ber... Hauek, amarrak. Bale? Biak. Bale. Beste level bat, eh? Igo dezaket. Venga. Eta resistentzia egoko, eh? Ah, ez ezin dut! Kauen la puta! Amaika mila behar ditut. Eta ez dazkat gastatzeko, ez? Bai, bai, bazkat, bazkat. Bat? Bale, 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 bale. Bale, bain bai, bain bai. Vale, resistentzia egoko jot. Eta bagoaz, hemen zan, ez? Bai. Bagoaz, a ber, bosa dagoen, o ez dagoen, o... O... Ze, ostra. Nigo, atzera izan da bosa hemen, eh? Hene, zehazki ez dakin nun da hor, hau korrika pasakoet, eh? Andorrera nio, eh? Hene izan gatuko hain... Guatzen egin zemengo bosa zeintzen da... Zaila, zaila egin zizeiten ere. Dexente. Bida, hau lehenotze hon. Hau nahi zango zan, lehenengon pasatzea bosa, eh?
Arimen beharren nivela igotzeko gora. Argilla bezala. Vale, lehenengo bera jetxiko naiz, hemen monstrua erori inda, eta bida, gauzak daude, tio. Da gero gora igoko gea. Ondo. Uf. Ezkerrak resistentzia asko dakaten igota, eh? Bestela hau zaila da, resistentzia igotzia oso oso garrantzitsua da. Ei, jargi, askotan esate dizu resistentzia igotzeko bajutua zela. Vale. Ah, ba, ezin dut. Ah, bai. Ah, pixua. Ara, ez da zaila, kontrolan gauza izango da. Zaila zu Hilderri. Arrazoi zu, bai. Artu. Vale. Listo, venga, ahora vas. Hemendik. Eta eskeiretetik gora. Ez dazkaten adia sendabelarrak asko, eh? Bueno, itxoen. Hau kendingoet, eta jarrikoet. Hau. Diala gutxigo betetzeue, baino... Ba, guztetu hain dela bosa, eh? Enago ziur, eh? Hor, hemen, bide, hemen guatzezatea dez, bihotz bat zeon, kateekin akatu deuna, edo puskatu deuna, eta hor, itxita zeon. Oain, pentsatzaete ongo dala libre. Pasatzeko, aurreaka, hori da, bai. Hemen dik lehen ezin un, pasa. Oain, gora guaz. Hau parka, guixo, gabon! Zemuz! Horrazpin zozik usiet. Por cierto, ez daki zuen ontzat, finalista gehala. Ricardo Arregi sarietako. Tazaroak emeretzi, handoaina dator, tuitzlari guztik. Zital ez dakita hemen jarraitzen duen. Etorri behar du, ez? Ez du ez zerresan, ez? Ez que, igual bermiotik, hau eketzizki gustatzen, ez? Ez. A full jugo naiz, eh? Baaah! Ez. Ez que mina asko ditau, tio. Mina asko ditau. Eta gaina eskaira puta utan, ez, tio, ez! Ez. Akatu ingo nau. Joder. Azaroak emeretzi. Akatu ingoit. Sendatu. Oso zaila da hau, tio. Ez que hemen eskai iretan ez zindet akatu. Jetxera zin, bardiot. Honea.
joder. Atzetik. Bai, bai. Gorri hauek gehiago ez diatatzen, behin akatuta ez diatatzen gehiago. Zorionak, zoragarria izan zen. Zitalko edo zuzenekora sartu eta horrela ikusi. Zitalen traje izan zen. Halloweenen, brutala. A ver. Quiero irme a casa, bosa dator, ya. Bueno, behin ingo deu bosa, ikusteko, eta jazta, Nekatuta naula eta oian edo. Dala huelt, bai hor dago bosa. Txupi. Hemen. Hor, gauzak ikusi ditut. Lehenengo hartengo ditut. Joder, zo vuelta más barra de tal. Au. Vale, magia. Bueno, magia y gotza cua. Zuzanea con la ishishu, chico. También está en... Vuelta a gustia más barra de tal. Es que si no, oje tu ori utzi or... Utziko izuet egunen, hemen dik. Utziko izuet egunen baten xixi, ikusiko zu ez dela eta mateo gabean. Goizeko lauterritan astearen saltoka eta parrandan. Bale, listo, prestatuta ja. Ega, baguaz, Buah, lehenengo nakatzen bat, brutala izagoa. Ez ez uste, Dia bitxori handi. Ez que bosan bikin, dianen... Tambien kontu zibili, berda, zebaz. Ondo. Vale, izantxa moztu diot. Estamina, ibai. Puntu, Ez, oain bi etortzea, hori da, hori da zaia. Bi diala. Ba, bat kasi akatu, Bale, oain asarretu dira, Bale, bale, bat nahi eta akatu, utzi akatzen. Bale, bat akatu, Oh, sendatu, mesez. Oh. Ez que horra rapatu dit, paletan aurkatea zinun ez, herrin. Baina, ba, ondo, Behin batakatuta bestia erresa. Bueno, ba, hemen txutziko deu. Urrengoan ja... Akatuko deu. Aber zein da hon, rai daiteko.
Baskarrik asko pasatzen da guztirik, kriston trankazoakin da nire aguantatzeatik. Bueno, usteizue trekikin... Jo, daude hiru, eh? Estrimatzen euskeraz, eh? Bueno, zenena bialtzeizuez? Zabiro, reki o txetxe de letxe? Zene, nua neizua jun? Reki! Reki ingana? Venga, ba, reki ingana. Esan diogu gaina ingo geniola, así que venga, bagoaz. A tope, eh? Euskeraz estrimatzen jendia. Bueno, ba, eskerrik asko denei, eta musu bat, egongo gea. Aio, aio!